ahotsa.info. Gaur berriz ere, Iruñako kaleetara atera gara, berdintasunaren aldeko aldarria egiteko. Iruditzen zaigu, orain arte Nafarroako gobernuak argiteratu nahi duen dekretuaren inguruan egin dituen filtrazioak kezkatzekoak direla. Iruditzen zaigu, 20 urte atzera egin dezakegula, bertan onartzen bada orain arte adierazi digutena. Iruditzen zaigu benetan, Euskaldunon eskubideak ardatz izango dituen dekretu bat behar dugula, hori izan beharko lukeela Euskararen dekretuaren helburua, eta beraz, gaur kalera atera gara gure desadostasuna agertzeko. Iruditzen zaigu handi badagoela denbora mahai batean jartzeko eta ikusteko zein diren gaur egun beharrak herritarrak berdintasunaz arditzagun, herritar euskaldunei zerbitzuak euskaraz bermadakizkien. Esan bezala, kezkatuta gaude gainera prozedurarekin, ez? Edabideen bitartez ari gara ezagutzen zein den dekretuaren helburua, zein den dekretuaren muina. Gainera, orain dela bi urte, auzitegiak dekretua baliogabetu zuenean, gobernuak esan zuen bere asmoa zela dekretua berridaztea, hain zuen ere, auzitegiak baliogabetu zuen hori nolabait berriz ere indarrean jartzeko. Eta ohartu gara ez dela horrela, ohartu gara atzera pausoak emana dituztela. Horrezegatik, gaur gure mezua instituzioei eta alderdi politikoei begirakoa da, esan nahi diegu marra gorri batzuk ezarri behar ditugula, eta denon artean erabaki behar dugu, ikusi behar dugu nola egin euskaldunon eskubidea bermatuko dituen dekretu bat abian jartzeko. Ahotsa.info.